bildu geha, emakumen ganako indarkeriaren aurkako azaroak 25eko eguna aste osoko egitarau bat aurkezteko. Beharrezko iruditzen zitzaigun biolentzia jasaten duten emakumeen egoera publikoki agertzea. Hori dela eta azken aldian, indarkeria kasua jakinarazi zaizkigunean, egin ditugu konzentrazioak. Hori dela eta badirudi udaletik jarrera uhartu denetik kasu gehiago dagoela, orain lehen baino gehiago, baina egia da orain egiten duguna dela biolentzia kasuak publiko gehiago publiko egiten ditugu. Honekin batera garrantzitsua iruditzen zaigu emakumeen ganako indarkeriaren inguruan sensibilizazio kanpaina egitea, eta pixka bat azaroaren 25eko egunarekin batera aste osoko egitarau bat osatu dugu pixka bat sensibilizatze aldera indarkeria kasuak eta jarrera desegokia. Alde hortatik, sensibilizazioa gazteek maitasuna ulertzeko duten moduari dagokionez, mugikorrak jazteko era kontrolatu bat direlako, emakumeen zein gizonen izaera normaltzat hartzen dire jokabide estereotipatuen ipatuen inguruan hitz egiteko, emakumeek ugaltze rola eta etxeko lanak egiteko ardura dutela horrei buruz hitz egiteko, mehatxuak, derrigortzeak, irainak, oihuak, sexu erasoak, denari buruz iruditzen zaigu sensibilizatu behar garela, eta programazio honekin, aste osoko programazio honekin, pixka bideatzen dugu adin tarte diferenteei ere iristea sensibilizazioa. Orduan pixka bat, nire komentatuko dute ze antolatu den, batez ere aurten indarra ematea beldur bat lehiaketa. Horren inguruan, aurtengo egitaraua adin guztieta zuzendu nahi izan dugu. Horretarako umei, gaztei eta alduei zuzendutako ekintzak antolatu ditugu. Konkretuki, aste honetan, ostegunean, azaroaren 20an, maitasun erromantikoaren inguruko tailer esperientzial batekin hasiko gara. Hori tailera emakumearen zentroan eskainiko da, 6:30etan, eta islaria Miriam Erbon esango da, bera emakumeen alduntzean eta genero indarkeriaren inguruan aditua da. Azaroak 21 ostiralan, Manuel Lekona Kulturetxeko Auditorioan, gaubeko 8:00etan, beldur barik lehiaketaren sari banaketa egingo da. Bideoak pantaila handian ikusi ahal izango dira. Herri mailan 3 bideo aurkeztu dira. 12-17 kategoria, altxa emakumea, hautsi zure katea, eta 18-30 kategorian, zein behin neska bat beldur barik eta imola. Gero, gogoratu nahi dugu, Euskadi mailako lehiaketa orokorrean, herri sari aukeratzeko, azaroaren 21 eta 25 bitartean, beldurbarik.org webgunean lanak bozkatu ahal izango direla. Eta sari baraketaren ondoren, 10:00etan, Magic Alger filma emango da. Donostiako zinemaldian, film onenaren urrezko maskorra eta zuzendari onenaren zilarrezko maskorra lortu duena. Gero, azaroaren 22an, larunbatean, aurrentzako ipun kontalaria eskainiko deu, 4 urtetik gorakoentzat, ekintza 11:00etan izango da, kulturetxeko liburutegian, eta ipun kontalaria hemengo herritar barrit izango da, Beatriz Egizabal, kontuk kantuikoa. Honen titulua, ipun kontalariaren titulua, izango da, baziren behin neska abenturatzaileak eta mutil ameslariak. Eta landuko dituzten gaiak, genero parekotasuna landuko dute, eta zenbait estereotipo zalantza jarriko dute. Gero, azaroko eta goz aste artean, 7:00etan, Okendo Plaza, emakumeen ganako indarkeriaren aurkako agerraldia izango da. Orduan, 100 herritarren artean puntu more handi bat osatu nahi da. Horretarako, aste honetan zehar, emakume zentrotik pasagardia, bat bertxona, kompromesu bat hartzera, eramango zaie txarteltxoa, eta gero, aste artean, kanjeatuko dute kartelaren bat. Eta ingurugu puntu modera.
eta puntu morea egiten dugun bitartean kukuka dantza taldeko eta ekitaldi bat. Eta azararen 28an, ostiraldian, emakumeen zentroan daukagu antzerki talde bat, Makelur deitzen dana, eta beraiek eskainiko dute antzerki emanaldi bat, deitzen dana belarrira kontatzeko ipuinak, 8etan izango da, kultur etxean, eta sarrera libre izango da. Eta gero bukatzeko, abenduak 3tik urtarrilaren 5ra, sexuen arteko bizikidetzarako emakume zentroan, Asociación Ciudadana por la Igualdad de Eskutik, egongo da argazki erakusketa bat. Emakumeen kontrako indarkeriaren inguruan egiak eta gezurrak.